Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, haize berriakeko Ferminekin hitz egingo dugu, eta ondoren, Paris 375etik Platora etorriko zaizkigu Mikel eta Oiana. Dena den, orain lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1929ko maiatzaren 4ean, Audrey Hepburn aktoresa belgikarra jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1973an Jane Bowles estatubatuar idazlea hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1976 urtean Espainian El País egunkaria sortu zen. Ikusitzagun orain gaurko lerroburuak. Bi koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean Arrotxapea, Barañain, Kaparroso eta Buztintxurin erregistratu dira gehien bat. Koronavirusaren aurkako 40.000 txerto inguru ematea aurreikusi du Osasun Departamentuak aste honetan. Nafarroko 8 enpresa Bio-Navarran bildu dira beren produktu ekologikoak Frantziako merkatuan sustatzeko. Pasaden astean atxilotutako gazte koordinadora sozialistako kidei kale borrokako taldea osatzea leporatu die Espainiako poliziak. Ziriza kontseilariak Aritzakun inguru bizitatu du Baztango udalak gonbidaturik. Gaur egun 22 pertsona bizi dira inguru horretan eta bideen nagusia harri zaborrezkoa dute. Parkean euskaraz egitasmoa martxan jarriko dute Iruñerrian familia arteko harremanak euskalduntzea helburu duena. Makroproiektu eolikoen moratorio aldarrikatzeko 9 mendi martxa antolatu ditu haize berriak. Ipuinaren ordua Katalinek ez du hitz egin nahi Lur Usabiagaren eskutik asteazkenean arratsaldeko 6etan Zibikanko haur liburutegian, 4 urtetik gorako haurrendako ipuin kontaketa. Antzerkia atzerrian Lurragarratz huts teatro eta arte dramaren eskutik asteazkenean Nafarroko Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Armiarma 20 urte literatura saretzen hitzaldia izanen da arratsaldeko 7etan Katakraken. Bihar, liburu bat eginen dut lantegia egingo dute arratsaldeko 5:30etan Barañaingo liburutegi publikoan. Gainera, bihar ere, ipuinaren ordua eginen dute Zibikaneko haur liburutegian arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrei zuzendua. Lur Usabiagak Katalinek ez du hitz egin nahi ipuinaren kontaketa eskainiko du. Biharko egunarekin jarraituz eta antzerki aroaren barne, atzerrian Lurragarratz obra taularatuko dute huts teatroa eta arte dramak Nafarroko Antzerki Eskolan. Arratsaldeko 7etan hasiko da eta sarrerek 8 euroko prezioa dute. Ostegunean, bestalde, haurrendako atzoko eta argizko postalak lantegia eginen dute 6 eta 15 urte bitarteko gazteentzat kondestablen. Arratsaldeko 6etan hasiko da eta 2 euro ordaindu beharko dira parte hartu ahal izateko. Ostegunean ere, Zabalguneaz mintzo, Zaragozako etorbidea eta ingurua hitzaldia eskainiko du Javier Mangadok Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 7etan. Horretaz gain, eta ostegunean ere, arratsaldeko 7etan Egile Berriendako literatur lehiaketa 2020 izenburupean liburu aurkezpen eta solasaldia eskainiko dute Julio Soto, Saio Alkaiza eta Sarai Roblesek kondestableren jauregian. Ostiralean, zirku tailerra egongo da Antxoaingo Loza Kultura Zentroan arratsaldeko 4etatik aurrera lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako haurrentzat. Horretaz gain, larunbatean, Emozio artea laborategia egongo da goizeko 11etan Juslarrotxako Zibiboxean 6 eta 11 urte bitarteko haurrentzat. Egun eta ordu berean, 100 estanpazio lantegia ere izanen da Iturramako Zibiboxean. Jarduera hau ere 6 eta 11 urte bitarteko haurrei egonen da zuzendua. Larunbatarekin jarraituz, Gora Kasete antzerki eta musika ikuskizuna egongo da goizeko 12etan Antxoaingo antzokian. Larunbat arratsaldean bestalde Goazen 7.0 ikuskizun musikatua egongo da Mutilloako kulturetxean. 2 saio eginen dituzte, bata 5etan eta 7etan bestea. Larunbatarekin amaitzeko Zapla kopla saio musikatua izanen da 6:30etan Antxoaingo antzokian.
Parte hartzaileak Ainara Jeregi, Endikale Garra, Joana Ziganda, Josu Sanjurjo, Mikel Lasarte eta Sahatz Karasatorre izango dira. Igandean, Txantreako Euskaldunon biltokiak antolatuta, txangoa eta bunkerretara bisita eginen dute goizteko 8 abiatuta. Urkiaga Artesiaga inguruan arituko dira, frankismoaren aztarnen atzetik. Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 6 kontu kontari, txotxongilo eta musika ikuskizuna egongo da Barainainen. Gaurko komunikabideen aztalak aztertzera pasako gara. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Osasunak hitzordua eman die 60 urtetik beherakoei, eta txertaketa erritmoa azkartu du. Argazkiaren bidez aldiz, Bionabarre jaio dela jakinarazten du. Horretaz gain, Legebiltzarrean Espartzaren hitzaldiari egindako kritikak aipatzen ditu. Eta Madril, Peperen eta ultraeskuinaren arrisku itunaren zain dagoela ere jasotzen du azalean. Bestalde, Osasunaren zor garbia 6 hilabetetan 31 milioitik 43 milioira igaro dela azpimarratzen du Notiziasek. Eta David Garziak kontratua 2026 arte luzatu duela ere jakinarazten du. Gai aldatuz, Kozenfek ezgaitasuna baloratzeko beste baremo bat eskatu duela nabarmentzen du egunkari honek. Eta azkenik, Ibai parkeak, Zizur eta Galara artean 7 kilometro gehiago izanen dituela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroa alarma egoera amaitzeko 5 egunera oso arrisku handian dagoela da. Argazkian, biktimak gogoratzeko azalak erakusten ditu. Bestalde, defentsak Aizoaingo kaboa txertoak hil zuela berretsi duela jakinarazten du egunkari honek. Baita Osasun Sailak 56 eta 59 urte bitarteko 37.000 nafarren txertaketa fasea hasi duela ere. Bukatzeko, David Garziak 2026 arte sinatu duela azpimarratzen du azalean. Gararekin jarrai dezagun. Titularra, Lakuak lege proiektuen elaborazioa externalizatzen duela da. Argazkiaren bidez, txertaketaren erritmoa bizkortzeko bidean dabiltzala nabarmentzen du. Horretaz gain, 8 pertsonarentzat presoei laguntzeagatik 77 urte eskatu dituztela jakinarazten du. Eta amaitzeko, desokupak ertzaintzari eremu komuna lerraraziko zuela esan izana azpimarratzen du azal honek. Berriara pasako gara. Albiste nagusia, epaiketa politikoen aroko azken prozesua uztailaren 12an hasiko dela da. Gainera, Araba eta Gasteiz eremu gorritik at daudela ere azpimarratzen du. Horretaz gain, Iruñean atxilotutakoei kale borrokako talde bat osatzea egotzi dietela jakinarazten du berriak. Baita barne desadostasunek P-Akorsika koalizioa desegiteko arriskuan jarri dutela ere. Gai aldatuz, Nerea Arrienek Ereinen eskutik jende likidoa ipuin liburu aurkeztu duela aipatzen du. Bestalde, Maurizio Onis, Sardiniako administrazio independentisten batzarreko presidentearen hitzak nabarmentzen ditu gaurko azalean. Eta amaitzeko, Jaurlaritzak 2019-2020 ikasturtean 100 eskola jazarpen kasu atzeman dituela jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroako kasuen igoera berria da, 122 positiborekin. Bestalde, Espainiako poliziak Iruñerrian atxilotutakoi GKS-ren kale borrokako taldea osatzea leporatu diela ere jakinarazten du. Eta azkenik, Iruñerriko 5 proiektu eolikoren aurka 5 martxa nordiko eta ultrakorrika bat antolatu dituztela azpimarratzen du komunikabide honek. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpanekin jarraituko dugu. Gaur, astearte goizean, eguzkia izango da jaunta jabe. Mendebaldeko edo hego-mendebaldeko haize ahula ibiliko denez, giroa epela izango da orduan. Temperatura maksimoak 20 gradu ingurukoak edo apur bat altuagoak izango dira. Eguerdian, haizea mendebaldera edo ipar-mendebaldera aldatu eta indartu egingo da. Haizea aldatu ondoren, erdimailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira, eta arratsaldean zerua lainotzen joango da. Gauean, zerua hodeitsu geratuko da. Edozein kasutan, ateri eutsiko dio. Eta bihar, asteazkenean, fronte ahul batek zerua hodeitsu utziko du ipar partean. Gainera, han-hemenka euri apur bat egin dezake. Hegoaldean ordea, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta ateri eutsiko dio.
Egunaren hasieran norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, baina arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoak igoko dira, baina eguneko temperatura 3-4 gradu baxuagoa izango da. Kaixo, Fermin, zer moduz? Oso ondo, primeran. Bueno, zu haize berriak koordinadorako kidea zara ezta, eta igande hontatik hasita, igandero mendimartxa bat antolatu duzue. Ekainaren azkenera arte ez, uste dut 20 pikoa. Bueno, hasten gea igande honetan, eta izango dira 5 asteburu, bost igande jarraian mendimartxak, eta gero ekainako 26 eta 27an egingo da ultrakorrika bat. Hori da, ibilbide luze bat, 160 kilometro ingurukoa, egin nahi dugula geldialdirik gabe, eta korrika moduan, baina lehenbizikoa izango dira 5 mendimartxa horiek, eta 5 mendimartxa horiek egingo dira justo aerosorgailuak nahi duten jarri tokietan, edo baiaratan, esango genuke. Eta zuek pixkat antolatu dituzu ez, mendimartxa hauek, nolabait salatzeko hau eta eskatzeko ez jartzeko, edo makroproiektu hauekin aurrera jarraitzeko. Bai, bueno, gauza da, ni esperibartara naiz, eta jakin genunean proiektu egin nahi zutela, hemengo jendea hasi ginen pixkat elkartzen, eta ikusten aber zetorren, nolakoa zen, eta gure plataforma sortu genuen. Guri bezala, zeren daude 5 makroproiektua, Safirrek enpresa aurrera eraman nahi duela, eta 5 proiektu horiek 9 baiaratan kokatuko dira, Nafar 9 baiaratan kokatuko dira. Beste baiara horietan, guri bezala gertatu zitzaien eta beraiek ere hasi ziren antolatzen bere plataformak sortzen. Eta plataforma guzti horiek azkenean egin dutena da sortu haize berria plataforma dela koordinatzen duena 9 ibarroietako plataforma. Orduan, guk alde batetik gauza ez da bakarrik, guri ekarri nahi digut makroproiektu hauek eta nola guri jartzen digute kontran jartzen gera, hori oso jarrera erresa da, baina egia da horrek piztu zu gure mugimendua, hori ez dago dudarik. Baina gauza da, oraingo momentuan transizio energetikoa egiten ari dela eta denak ados gaudela eta gu ere bai nahi dugula berriztagarriak eta nahi dugula energia berdea lortu eta pentsatzen dugu beste modu batez egin behar diela gauzak. Hemen ikusten duguna da, alde batetik orain artio erabili dugun energiak, fosiletatik hartuak, nahi duguna da eredu hori aldatu eta orain dena berriztagarritik hartu. Eta hori ez da irten bidea. Gauza da, gizartea gauza askotan aldatu behar dugula. Ez da hau kendu eta beste hau jarri zeren arazoa mantenduko da. Orduan, pentsatzen duguna da beste modu batzu daudela eta hori salatu nahi dugu eta batez ere guri tokatzen zaiguna da makroproiektu hau dela erraldoia kriston txikizioak egingo ditula bai gure menditan, bai hegaztitan, animalietan, eta zeren batzutan aerosorgailuak ikusten ditugunean, ikusten dugu struktura handi horiek itxusiak diela, paisajistikoki eta hola. Baina behar bada, ez bazea jarri horien azpian eta ez bazea ibili kokatzen dien tokietatik,
ez dakizu ze nolako dimensioa dauka. Zen, pentsatu behar duzu, gure 9 baiaratan jarri nahi dutela 56 aerosorgailuak. Bakoitzak dauka 185 metro altuera. Esango genuke askotan, adibidez hemengo Esteri-Barko herritan gaudela herri batzuk 400, 500, 600 metrotan, eta menditxoak, inguruko menditxoak daukatela 800, 900 metro, orain jarriko dute gure mendia daukaten altueraren aerosorgailu erraldoi horiek, ez? Orduan, hori alde batetik. Baina, aerosorgailu bakotza behar du futbol zelaiaren tamaina aerosorgailua jartzeko, zer noski ibili behar dira makinak, kriston makinak hori jartzeko, eta makina horiek pasatzeko mendian kriston desmonteak eta pista zabalak egin behar dute. Eta orduan, esaten duana, ez da bakarrik ikusten den aerosorgailu hori urrutetik ikusita, errota bueltakata, ez, hori noski bista edo paisajistikoki ikuspuntutik ikusita, itxusia, baina egiten duen kaltia hori eraikitzeko kristona. Eta batez ere, hemen Nafarroan gertatzen dena da, daukagune energia aerosorgailutatik hartuta, nahikoa dela, osea, 80% konsumitzen dugu fosiletatik, ez? 20 da elektrikoa. 20 hori orain badaukagun nahiko ditugun estazio eolikokin, ez? Orduan, jarriko dien berri guzti hauek dia saltzeko, energia hori saltzeko, esportatzeko, esango genuke, ez? Kanpora eramateko. Orduan, gu noski ulertzen dugula enpresak dirua irabazteko daudela, baina ikusi behar da ze kalte egiten duten eta ez guretzat eta inorrentzat ez dugu nahiago. Eta momentu honetan zein egoeratan daude proiektu hauek? Esan behar du gurea ez dela bakarra, zeren, klaro, transizio energetiko honekin gertatu dana da, enpresa guztiak ikusi dutela hor filon bat dagoela, hori argita garbi dago, diru asko etorriko da, Europatik, eta, orain entzuten dien New Generation fondo horiekin, asko bideratuko dute transizio energetika egiteko. Orduan, orain Nafarroan, batzutan ez nago ziur ere, baina badaki 50 proiektutik gora daudela Nafar gobernuan, eta daude egoera ezberdinetan, batzuk oso berdeak, orain justu aurkeztut eta ez dago besteik, beste batzutan daude ingurumen inpakto txostenak egiten, gurea fase horretan dago, ez? Ingurumen txostena egiten agia, hori behar du denbora bat, eta, horrekin ere beste gauza batzuk kontutan hartu behar diela, azaroan Naparako gobernutik atera zuten txosten bat, evaluación de impacto ambiental lehenbiziko fasean, eta horretan Naparrako gobernuk jasaten zuen, zenbait toki ez daudela, ez diela egokiak haize errotak jartzeko, beste batzuk kontutan hartu behar dela, hegazti eta zenbait hegazti eta horre daukatela bere bizitokiak edo, esango genuke, eta beste kasutan nola 5 proiektu hauek daude planteatutak mendilerrotan, noski altueran, mendilerro batzuk diela nahiko aldapatxoak eta
aurrera eramateko proiektu hauek kriston desmonteak egin beharko zituztela, eta hori ere, Nafarroko gobernutik esaten zieten, iaia ezinezkoa izanen zela. Orduan, egia da, hasierako 5 proiektu horietatik ez dakigula zertan geldituko den. Baina, hala ere, naiz eta gutxiago izan, uste dugu txikizioa izanen zela ikaragarri. Eta, ipatu dugu ez, lehenengo mendi martxa igande hontan, izanen dela, eta zenbateko distantzia izango dute, esan nahi dut, nork parte hartu beharko luke edo nori dago pixkat zuzendua? Bitu esango dizut oso ezberdina dira 5 lehenbiziko martxa hauek eta azken ultrakorrika hori. 5 martxa hauek daude gutxi gora bera 8-10 kilometro tarteko luzeran. Eta desnibel positiboen aldetik izango dira 300 metro inguru. Daude pentsatuak edo nork egiteko, bai familiekin eta aurrekin eta egiteko dute ezberdinasunik. Eta esan duzun bezala, lehenbizikoa egingo da igande honetan Anotzen, eta iloko dia Mendaur zuen zonalde. Mendurro mendila eta Aldo mendila iloko dia, gailurretara, eta justo kresta horietan daude hori. Horri jarri nahi dituzte sorgailuak. Eta hortik asko mendia justo ondoan dagoela ere bai, hortik ere mendilerro horretan, parkea ditutako horretan jarri nahi dituzte airo sorgailuak. Orduan, lekuko bat egongo da, eta lekuko hori martxa bukatzerakoan pasako diogu bigarren parkera. Bigarren parkera martxa izanen dela Orrio herritik eta Sora Augen herritik, eta bigarren parke, esango nuke bai, bigarren parkea tokatzen zaila, baina batez ere Anotzetik tensio altuko linea justu ateako da Orrio herrira eta Orrio herritik Sora Aurenea eta handikan Orkoienera eraman dute. Orduan, goi tensioko linea hori daukadan bere gauza guztietik denak jakinda, hori izanen da bigarren martxa. Hor 2 martxa izango dira benetan, zen bata Orrio herritik ateako da, eta beste bat Sora Aurenetik eta elkartuko dira Anotzen. Izanen da bigarrena, 3. ja Osakain herritik, 4. ja Eguesibarren, eta azkena guri tokatzen zaigu Ilurrotzen Esteribarren. Eta gero, eta oso ezberdina esan dizuan bezala, dago ultrakorrika hori. Ultrakorrika hori nahi duena da, herri guztian lotu. 9 ibarretako herri guzti horiek lotu, eta geldialdirik gabe egiteko, badaukagu ausartaren bat egin nahi dula osoa, 160 kilometroa jarraian, eta autosufizientzian eta egin nahi dula. Baina, bai animatzen dugula jendeari, nahi badu korrikan bezala, zatitxo bat egin, lagundu zati bat, eta hori eskertu. Babesa eman, nola bait. Babesa eman. Eta, hasieratik esan dudan bezala, guri tokatu zaigu, kasu honetan Sazirreko 5 parke horiko proiektu hauek, aldarrikatu nahi dugula, eta horrexegatik 5 martxa eta ultrakorrika hau egin aparte, bai aldarrikatu nahi dugula, egin dugulako, eskatu nahi dugu moratoria bat Nafarroko gobernua, egon da uholde bat, makorro proiektu pilo bat etorria Nafarroko gobernuen, eta pentsatzen dugu pixka bat gelditu behar dela gauza, ondo aztertu, eta lehen egiten genitun hankasartzak berriro ez egiteko, pixka bat planifikazio batekin, transizio energetiko hau ongi egiteko. Ez bakarrik
proiektu hauek eta beste berriztagarriak direlako onartu eta aurrea, horrela oso bide txarra eramango du. Bai, eta azkenik, non aurki dezakegu guzti honi buruzko informazioa? Ze esan duzu ez, baina agian norbait jaztuko zaio orduan kontsultatzeko. Bai, bueno, bitu, ibilbide guztiak eta informazio guztia daukagu alde batetik zintzilikatuta Wikiloc aplikazioan. Wikiloc aplikazioan, mendizaleak eta menditan eta mendibizikletan eta, holako naturarekin daukaten aktibidadeekin zerikusia ondo ezagutzen dutela, Wikilocen daude zintzilikatuta. Baina baita ere, ikusi daiteke daukagu webgune bat, eta izena, www. Bitu, hain justo kuntzait, baina esango dizut, itxoin pixka bat, bitu nahola egunero esaten eta batzutan izten zaigu, baina esango dizut, oaintxe, bitu da, mendimartxak, nafarroa.org. Osea, www.mendimartxaknafarroa.org. Hor, klikatu ezkero, dago egitaraua, noiz diren martxak, eta linkak zuzenean juteko Wikiloc aplikazioa eta hor ikusteko bai perfila, nundi dihua, nolakoa den eta hor ikusi daiteke oso ongi. Guztia, primera. Orduan mundu guztia ez, animatuko dugu parte hartzera. Bai, batez ere esaten dizuana, ez da bakarrik guri tokatzen zaiguna, baizik eta jendea sensibilizatu eta ikusi ze datorkigun eta, gainera esaten duana, ez gea bakarrak, Nafarroan bai eolikoak eta bai fotovoltaiko proiektu erraldoi pilo bat daude, eta eskatzen duguna da ondo aztertu, ondo planifikatu, eta beste modu batzu daudelako, eta horretan daude ere bai, gure kabuz hemen Esteribari barrean, beste tokietan bezala, nahi dugu gure granito jarri eta ikusi, transizio horretan nola egin dezakegu guk ere bai. Mila esker. Batzuei. Eta honen berri emateagatik. Oso ondo. Horrengo bat arte. Bale, aio. Udalerrietako albistetara pasako gara. Berriobeitin haurrentzako hiri kanpaldietarako aurre izena emateko epea maiatzaren 4 eta 5 izango da. Hau da, gaur eta bihar. 012 telefonoan 8-etatik 6-etara deituz. Aurten haur bakoitzeko txanda bakar batean eman ahal izango da izena. Plaza libreak geratzen badira maiatzaren 20an argitaratuko dira zenbat eta zertarako txandak eta maiatzaren 21an irekiko da izena emateko bigarren epea. Kasu honetan, mundu guztiak aukeratu ditzake plaza horiek, baina berriz ere izena eman beharko da. 4 txanda izango dira, ekainaren 23tik uztailaren 5era, uztailaren 15tik 30era, abuztuaren 2tik 13era eta abuztuaren 16tik 31era. Talde bakoitzak 10 plaza gehienez izango ditu. Erroldatuen izen emateak zozketatu egingo dira, eta erroldatu gabeek esku hartu ahal izango dute plaza librerik geratzen bada amaieran. Onartuen zerrenda maiatzaren 10ean argitaratuko da. Berriozarren musika eskolan jardunaldi irekia eginen dute. Seme-alaben musika trebakuntza interesgarritzat jotzen duten familiek, baita hala nahi duten pertsona heldu guztiek ere, musika eskolaren funtzionamendua eta hezkuntza eskaintza ezagutzeko aukera izanen dute maiatzaren 12an arratsaldeko 6etan. Asteazken horretan jardunaldi irekia izanen baita eskolan. Halaber, ikasgaiei buruzko eta 2021-22 ikasturteko matrikulazio epeari buruzko argibideak ere emanen dituzte. Gai aldatuz, gobernu batzordeak erabaki zuen Berriozar etorbideko 24ko lurpeko garajeko 23. zenbakiko garaje plazaren alokairu kontratua esleitzeko prozedura irekitzea.
Eta eskaintzak aurkezteko azken eguna maiatzaren 14 ordubietan izango da, Berriozargo udal erregistroan. Bestalde, larunbat honetan, Electrical Body dantza ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da, arratsaldeko 7etan entzunaretoan 5 euroko sarrera ordainduta. Dinamo dantza taldearen Electrical Body ikuskizunak lotuta atxikitzen gaituzten indar elektromagnetikoen edertasuna erakusten du mugimenduaren bidez. Nikola Teslak eta argiari naiz elektromagnetismoari buruz egin zituen azterlanek piztu dute sormen prozesua. Zientziak garatu dituen hainbat kontzeptu dantzara ekarri eta koreografia lan ederrak sortu dira, giza harremanen gaineko irakurketak egiteko bidea ematen dutenak. Dantzak, musikak eta argiak edertasuna oinarri duen unibertso poetikoan murgiltzen dute ikuslea. Mugimenduaren bidez, Electrical Body sorkuntza koreografikoak munduari atxikitan gauzkaten indar elektromagnetikoen edertasuna ikertzen du. Elkar erakarri eta aldarazten diren gorputzak elkarren harremanetan sartzeko jolastean ari direnak beti ere ikusten ez dugun, baina elementu bakoitza konektaturik mantentzen duen indar magikoaren bidez. Eta igandean, Estitxu Arroyok La Memoria de la Carne ikuskizuna eskainiko du arratsaldeko 8etan, toki berean eta 6 euroko sarrerarekin. 30 laguneko edukiera izango du eta eszenatokian dantzariaren inguruan jarriko dira ikusleak. Formatu txikiko proposamen honek hizkuntza eszeniko berriak ditu adierazpide eta memoria ardatz. Kameraren bidez, familiaren oroitzapenak agertzen dira eta antzinako argazkiak genealogia poetikorako tresna dira. Nafarroako hegoaldeko paisaiaren eta lurraldearen oroitzapenak, lurraren zuhaitzen eta natura, idor, gordin eta ederraren oroitzapenak. Horiek dira Estitxu Arroyoren sustraiak eta material natural xumeak erabilita, espazioak eta paisaiak birsortzen ditu. Gorputza natura imitatzen duen esperientzia espazioa da, nekazaritzarekin, zikloekin eta gizon eta emakume nekazariek utzitako arrastoarekin lotuta baitago. Izan ere, gorputza jarduera eta bizipen guztietarako bitarteko eta tresna da. Burlatan, ostalaritzarekin bat kanpaina abiatu dute. Bertako ostalaritzan kontsumituz 15 euroko 60 kupoien zozketan hartuko da parte. Ekimen hau maiatzaren 8 arte egonen da martxan. Eta gai aldatuz, Herripagainan garbigune mugikor berria jarri dutela jakinarazi dute. Larunbatetan, arratsaldeko 4etatik 9 egonen da, jaiegunetan izan ezik, Herripagaina etorbidearen eta Lisboa kalearen bidegurutzean. Iruñarekin amaituko dugu. Kondestablearen jauregiak izua azaletan 60 terrorismo urte Espainian erakusketa hartuko du. Bertan, 1960-2019 bitarte, Espainian izandako terrorismoaren inguruan argitaratutako egunkarietako azalak, binetak, argazkiak eta objektuak bilduta daude. Terrorismoaren biktimen fundazioak eta terrorismoaren biktimen oroimenerako zentroaren fundazioak ekoiztuta, erakusketak Nafarroari eskainitako kapitulu berezia dauka, eta biktimen eta haien familien begiradatik egindako ibilbidea izan nahi du. Halako moduz, ezen ikusleak lagun izanen baitituzte atentatua baino lehenagotik erailketa gertatu eta zenbait urtetara eta haren ondorioek izandako eragin iraunkorrean. Erakusketak biktimen bizipenak gizarte osoari gerturatzea du xede, eta bereziki 60ko hamarkadan herrialdea astindu zuen indarkeria gogoratzen ez duten gazteei. Izan ere, 1300 hildako baino gehiago eragin ditu geroztik. Izua azaletan 60 terrorismo urte Espainia erakusketa ibiltaria da, eta Iruñean bisitatzen halko da ekainaren 6 arte. Astelehenetik ostiralera, goizeko 8:30 gaueko 10:00, larunbat eta igandeetan 9:00 ordubietara eta 5:00 10:00 Kondestablearen jauregiko patioan eta ezkaratzean. Paris 365ko kideak diren Mikel eta Oiana ditugu hemen gurekin platoan. Kaixo bikote. Kaixo. Egunon. Ongi, esan beharko. Esan beharko. Bueno, ez da gutxi ez, momentu hauetan. Bueno,
okerragoak ere egongo dira eta gu ezin kexatu. Ongi ba. Bueno, zuek Paris 375 patronatua berritu duzue, ezta? Bai, bueno, tokatzen zen, 12 urteia sortu genuenetik eta egia esan hasieratik pentsatzen genuen desagertzeko proiektu bat izan behar zuela. Hau da, krisi batekin sortu ginen eta krisi hori gainditu edo eta baita ere instituzioek eta beste erakunde batzuk gure egiteko hori beregan hartuko zutelaren esperantzan sortu ginen. Eta gero beste krisi bat etorri zen, gero geuk ere izan genuen krisi bat 19 eta krisi horren ondorez laguntzak eta diru iturriak eta murriztu zirelako. Eta, reflexio batetara iritsi ginen, ezta? Eta reflexioa zen, nahiz eta guk hasiera batean desagertzeko sortuak izan egoerak eta orain pandemiarekin eta mundu mailan heldu denarekin eta geure gizartean bertan sortzen ari diren hutsune eta sortzen ari diren gabeziekin luzera begirako erakundea izan beharko duela zoritxarrez. Eta horrek eraman gaitu pauso batzuk ematera eta momentu hona zen, momentu honean zegoelako Paris, saneatuta eta jendeak eman zuen laguntza horri esker dola urte eta piko momentu egokian dago eta pentsatzen genuen indar berritua, jende berriarekin eta baita ere neurri batetan behar genuela pixka bat pertsona batzuk arlo batzutan aportatu dezaketenak ere sartu. Orduan, joan atera gara 6-7 lagun eta sartu dira 5. Eta orduan, pixka bat jentea, adibidez psikologian jantzia, beste batzuk hezkuntzan, beste batzuk gai juridikoetan, beste batzuk ekonomian, beste batzuk voluntario mundua lantzen ari den jendea, saiatu gara baita ere emakume gehiago sartzen, paretasuna bilatzen, euskarari ere indar gehiago ematen da euskaldun gehiago sartzen. Egin dugu olako aldaketa bat eta proiekzio bat jarri eta bidean jarri hurrengo urtetarako ilusio eta indar berriekin jendea hasteko. Ze kasu montan ez, Mikel zu atera zara eta Oian zu sartu zara. Zuretzat nolakoa izan da orain patronatuan sartzearena? Oraindik oso berria da, sarrera. Berez, hilabete honetan daukagu lehen patronatu berriaren bilkura, orduan ilusioz hartzen dut, aspaldian proiektu hau ezagutzen dut. Nire osaba ere izan da fundatzaileetako bat, eta pixka bat nire perfila, bai psikologia lizentziatua naizelako, baita giza eskubidetan aktibitate handi bat egin dudalako bizitza osoan, eta baita nire osabaren pixka bat ibilbidea eta berak pixka bat egindakoaren jarraipen bat egin ahal izateko edo niri behintzat ere horrela pixka bat hartzen dut, ohorez, eta orduan ilusio handiarekin. Eta orain erronka berriak, oraindik gaude pixka bat ezagutzen eta ikusten nola dagoen Paris momentu honetan eta zer erronka berriak jarriko ditugun martxan, baina uste dut perfil oso egokiak direla eta berritasun hori ere ezinbestekoa dela proiektu bati jarraipen bat emateko eta erronka berriak diren heinean ere jende berria igual gehiago aportatu dezake, edo beste ikuspuntu batzuetatik ere batek zuzen biden aditua da, beste batek finantzetan, berak aipatu duen moduan, aportazioa ere ikuspuntu desberdinetatik egiten da eta hori niretzat oso mamitsua izan daiteke. Eskerra handia eman behar horrein arte lehendakari hasieratik izan dugunari Patxi Lasari ez da, berak ere ateratzen da momentu honetan, eta lehendakari berria Maite del Campo, emakume bat, hasieratik eta beti Parisen ikaragarri aportatu duena, eta hor ere emakumearen papera, eta pixka bat hori ere nik uste dut balorean jartzeko dela, eta nik baloratuko nuke polita izan delako nola egin dugun dena
oso modu egokian edo eskutik nola bete esateko ez, eta da, ateratzen garen guztia jarraituko dugu, kolaboratzen eta alduguna egiten, eta sartu diren guztiei pixka bat modu oso errazean edo eskualdaketa hori laguntzen, ez da, behar den heinean, ez da. Orduan zentzu horretan polita izan dela uste dut. Bai, tailertxo batzuk egin ditugu ere, patxirekin eta denen berriak izan garen guztiekin. Eta ez bakarrik pixka bat jakinean jarri, ez, nolakoa izan den ibilbidea eta proiektua, baizik eta anekdotak eta zer gertatu zaien eta nola eraman dituzten gauzak ere kontatu digute eta oso naturala izan da, ez, aldaketa uste dut denak oso etxean sentitu garela hasieratik. Eta zuek ere ez, harremanetan egongo zaretela denbora guztian. Bai. Naiz eta atera, esan duzun bezala ez zarete bai, denok gara, edo kolaboratzaileak, edo laguntzaileak, edo modu batean edo bestean laguntzeko gaude, eta azken finean geurea sentitzen dugun entitate bat da, garbi dugu helburuak jarraitzen dutela, baina aldi berean, jakin behar da baita ere momentu batetan, beste batzuei bidea uzten, ez da? Eta nik uste dut batzutan kosta egiten da, baina uste dut egin beharrekoa dela hainbat antolaketa taldek bizi berritu daitezen, ez da? Eta zertan somatuko ditugu aldaketak? Uste duzu, goiz da ez, oraindik hori agian esateko? Goiz da, baina, badaukagu mahai gainean sopa beroa, lehen orain COVID-arekin adibidez, bertan bera gelditu den proiektu bat dela, zinezkoa izan delako sopa bero hori ematea, ziren baldintzen medio. Orain berreskuratzeko asmoa badago, baldintzak usten diguten heinean, eta beste erronka bat komunikazio lanketak ere pixka bat hobeto lantzea eta horretan murgiltzea. Beste bat, pixkat azterketa bat egitea, pandemiak utzitako arrasto edo behar psikologikoetan azterketatxo bat egitea eta ikustea zenolako aukera daukagun horiei ere aurre egiteko, ze Parisekoa dauka ere psikologo bolondrez talde bat eskaintza doainikoa ematen diena erabiltzaileei eta familiei. Badaude hor erronka txiki eta handi batzuk, martxan jartzeko hemendik hori maiatzatik aurrera. Topera lanean ez duzu denborarik, ez? Denbora gehiegirik. Asko gaude ere, patronatu handia da eta zabala eta uste dut lanbanaketa nahiko ondo ere egin daitekela. Lana badago, baina guztion artean uste dut nahiko txukun atera daitezkela gauzak. Eta Mikel, zuk ikusi duzu ez, nola joan den aldatzen 12 urte hauetan? Momentu honetan zein da egoera? Nik lehen aipatu dudan hildotik ez da, nik pentsatzen dut momentua ona dela, Parisentzat. Esan dut, barne saneamendu eta proiektzio eta nora joan nahi duen garbi duela. Badakizu, tokatu zitzaigun zenbait proiektu martxan zirenak bertan behera uztea izan genuen krisiarekin, bai garabatuarena, bai etxebizitzena, bai beste batzuk, eta beste aldetik gure helburu hasierakoa izan dena, hau da, jatekoa ematea jendea behartu da, hori mantendu eta hori da zutabe nagusia eta hori mantentzeko uste dut zola ona jarrita dagoela. Zentzu horretan, alde barrenetik ikusten dut saneatua. Beste gauza bat da kanpora begira, eta kanpora begira erronka bada, baina tristezia puntu bat ere bada, ez da gizarte nola dago, nora doan, eta ez dakit inor badakin, baina patronatu berriak izango du hor erronka handi bat momentu aldakor honetan, etor daitezken ezusteko askori erantzun, bapatean erantzun behar horretan. Eta ez da erraza izango, nik uste dut, gizartean ora doan ikusita guk uste baino gauza zailagoak eta traketsagoak etor daitezkela. Hala ere prest aurre egiteko? Prest beti egon behar dugu, ez da? Gainera Parise badu gauza bat momentu honetan 700 pertsona dira bazkide laguntzen ari direnak, zola horretatik abiatuta badauka halako jende kopuru bat
baratz bat zango nukenik, non atera daitezken kimu eta indarberriak, ez da. Eta pentsatzen dut horrek ilusioa eman behar diela, berri sartu direnei, baina aldi berean erantzunkizun handia dutela onartu behar dago. Zazpireun bazkideo, ez gutxi gora bera, baina erabiltzaileak ere presente izango dira. Bai, orain azken datuak ari gara okerrezpanago 80 pertsonari bat inguru jantokian. Gero despentsan beste 70 famili, baina osotara 280 pertsona dira, guztira jateko hartzen dutenak despentsan. Gero sopa beroa ere, hor izango du bere erronka, ere eman analizateko, baina badaude erabiltzaile nahikotxo bere jatekoa Parisetik hartzen dutenak. Badaude ere Lareon Bolondrez, hori aipagarria da nire ustez, eta horrek ere asko laguntzen du, ze pertsona nahiko daude Bolondrezean aritzen ari direnak, eta beti daude prest, eta horrelako ez ustekoak Mikelek esaten duen einean etortzen direlarik, ziurrazki etorriko direla, eta uste dut horretan denak garela nahiko jabe, badaukagu ere hortik aurrera botatzeko aukera. Lareun pertsona Bolondrez egotean ere ustez oso aipagarria den datu bat da. Bai, elkarren animorako gutxinez, ikustea taldea handi bat beti ematen dizu animoak, ez da? Hala ere beti laguntza gehiago jasotzeko prest, ez? Zer imaginatzen dut egon bezala? Bai, gero, nik hori nahi nuen, urte guzti hauetan ateratzen naizen neurrian eskertu, ez da? Berak aipatu duen bezala, hainbeste Bolondrez orain daudena, baina lehendik egon dira, 1000-tik gora izango dira. Jendea, diru laguntzak eman duen jendea, aportazioak egin dituen jendea, langileak, hola ez, langile batzuk daude eta egon dire lanean. Nik eskertu nahi duke bereziki baita ere, patronatuan kide izan direnak. Uste dut oso talde ona eta gustora aritu garen urte guztioetan lanean, gure zera batxe eta zera guztiekin, baina lagun talde hon bat izan da eta lana egoki egitea ekarri diguna, ez. Orduan, gero daude instituzioak ere lagundu dutenean, inoiz ez guk nahi hainbeste, baina eskertu behar egiten dutena, ez da. Baita ere hainbat enpresa, hainbat zera, diru laguntzak eman dituztenak, ez dakit guzti hori, nik nahi nuke bereziki eskertu, ze horiei esker, beste 10.000 pertsonatik gorak jateko izan du urte hauetan. Eta hori erraz esaten da, baina bizitzea gogor. Eta pentsatzen dut, historian hor geldituko dela lan hau, eta hurren urtean egingo dena, gizarte baten alde txarra, edo alde ankerra, edo alde batzutan pentsatzen dugu gero eta hobeki gaudela, baina gero eta hobeki dirudi batzuk ez da. Beste batzuk okerrago. Eta ez da egit, zer pentsatu ematen du ez da gizarte egiten ari garen, edo noragoa zen, edo hor filosofiarako gelditzen diren gauza dira, ez da, baina garbi dago gizarte hau denentzat ez dela egokiena. Hemen batzutan ez gara konsiente ez, ala agian ahazten zaigu ez gara konturatzen. Nik uste dut gizartea oroar eta oso individualizatuta bizi garela, ez, eta bakoitza berezi lurrari begira eta batzutan horrek orokortasuna eta batez ere urkoa, ondokoa ez ikusian edo ikustezina egiten dula eta tristea da hori. Ze bizitzan ez badugu gehiago gu begiratzen eta ez hainbeste ni, gaizki, nire ustetan bai. Eta norbaitek zuekin kolaboratu nahiko balu edo nolabait lagundu, zer egin beharko luke? Parisekin kontaktuan jarri, hor daukagu Miriam gure idazkaria eta ere berak kudeatuko luke pixka bat zonolako
aportazioa edo zer egiteko prest dagoen, baina erreza da, ez? Edo pasa egoitzatik, kale nagusian dagoena, edo telefonoz, edo aipatu bakarrik ez du egin behar. Agian behintzatez ezagutzeko ere egiten duzuen lana. Web orrialde bat dago, eta hornek azaldua dago dena, eta hori ere oso ongi esan duen bezala, orain erronka berriekin hori ere hobetuko dela, hobetzeko asmoa dute, eta nik uste oso ongi ingo dutela. Orduan web horri txukun bat egongo da hemendik gutxira. Badago, baina beti hobetu behar dira gauzak, eta bai, asmoa ere da pixka bat komunikazio horretan hobetzea, eta ikustezin edo ikusteko zailtasun ditugun pertsona guzti horiek ere bizibilizazioa handiago bat ematea, ez azkenean errez esaten da, baina 12 urte hauetan gutxi gora bera uste dut 10.000 pertsona izan direla jatekoa eskuratu dutena, eta horiek oso importantea dira, eta beraien bizitza ere oso importantea da. Sortu zenez norbait desagertzeko asmoarekin, baina orain noiz arte jarraituko duzue? Nik pensatzen dut, behar den arte. Behar den artean. Askotan jarri dugu, nik uste dut beharrak desagertu ordez handitzen ari direla. Ez nuke esango, hori berriek esango dute, baina Zoritxarrez uste dut ibilbide luzea oraindik gelditzen zaigula Parisen, eta ez bada Mikelek esaten duen moduan, gizarte eraldaketa bat ematen ere, eta berdintasunean eta justizia sozialean askoz gehiago aurreratzen, zoritxarrez uste dut Paris bezalako erakundeak eta fundazioak beharrezkoak direla gizarte honetan. Dena ez zuek hor zaudete, zuen lana egiten eta indartsu, gogoekin, indar berrituta, jende berriarekin. Nik uste dut oso ekipo polita egiten ari direla eta emaitzak emango dituela. Fin, ez dakit, amaitzeko zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan, ala zerbait gehitzea. Nik batez ere eskertu, gain arte egin duten guztiei, eta zorte erik onena berri eskenik. Ni ere eskertu, ze oso modu txukunean utzi digute, eta egia da horrela hartzea proiektu bat, eta berak esaten duen moduan saneatuta, oso modu egokian, ekonomikoki ere oso modu honean dagoenean, erreztu egiten duela ere horrela jarraitzeak proiektu batekin. Mila esker, bi esker tortzeagatik. Zuei. Eta espero ezagun guztia, primeran joatea. Eskerrik asko. Mila esker. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.